Lehenengo, egunon, denoi, edo eguardion, eskarrik asko parte hartzeagatik, eta baita ere dauzkagun gonbidatu guztiengatik. Alfonsok egin duen aurkezpen polit horrei matiz bat jarri nahi nioke, etorkizuna eraikiz ez da nere sorkuntza bat. Eta hori naiz eta batzuk horrela pentsatzen duten ez da egia. Etorkizuna eraikiz talde lan bat izan da, diputatu nagusiaren ondoan geunden, berarekin batera geunden, jende baten talde lana izan da. Eta elitzateke izango justua, eta ez da zorrotza ere, egiazkoa, etorkizunarekiz pertsona bati egoztea. Eta beraz, hemen esan behar ditudan gauzari gehienak, ba, taldean landutakoak dira, horrela oso ondo ateatzen ez balima da ere, ba, ardura pixkat, banatu ingo dugu. Eta gaur gainera arrisku handi bat hartutan ator, da uste dut lehenengo aldiz nire bizitzan PowerPoint bat egin dudala. Bara, mundu guztiak beti PowerPoint egiten zuen. Eta ni beti etortzen nintzen eta pentsatzen nuen beti, bueno, gehiizko improvisazioan nenbilera. Nire hitzaldia, itzulpena dagoenez, gehiena euskeraz egingo dut eta Alfonsok lagunduko dit zehatzen. Eta gainera laburra izango naiz. Laburra izango naiz zeren, gustatuko litzaidakena da sintesis bat egitea, laburpen bat egitea eta zuek hemendik ateratzea bi edo hiru ideia nagusiekin etorkizuna eraikiz, egitasmoa, programa, estrategia zer dan. Orduan jarraituko dudan egitura hor aurrean daukazuen hori da. Hasiko naiz lehenengo hitz egiten desafekzio politikoaren inguruan, bai? Eta desafekzio politikoaren inguruan edo hain zuzen ere dagoen konfiantza faltaren inguruan nik uste dut, azterketa asko egin da kultura politikoarena. Gu kultura politikoa hartu genuenean eta kultura politikoko ikerketak geuregan hartu genituenean, lehen Karolinak aipatzen zuen eta ondo aipatzen zuen, Albon eta Berbako indela 1973an publikatu zuten ikerketa hura kultura zibikoaren inguruan, bat zegoen sinismen bat nun segun eta zer nolako kultura zibikoa nagusitzen zen, kultura zibiko demokratikoa horrek oinarri estable batzuk ematen zizkiola sistema demokratikoari. Eta sinismen hori, urte batzuk beranduago, sinismen hori zetorren funtzionalismotik, eta Almond baino lehenago eta Berba baino lehenago Parsonsek, eta Parsonsek Max Weber irakurri zuen, eta funtzionalismotik zetorren, baina geroztik egin diren irakurketetan, berdin da, bereziki antropologiatik egin den ekarpenaren ondorioz, kultura izan da, politikan, ez horren beste, kulturaren azterketak ez dute horren beste erakutsi zer nolako sistemari zer nolako estabilidade ematen zioten, edo zer nola ziurtatzen zuten demokrazia baizik eta ze gizarte sentidu zuen, hain zuzen ere, ba, herritar talde batek. Eta guk ere ikuspegi hortatik hartu dugu. Guretzat kultura politikoa ez da erabat sistema politikoaren egitura demokratikoa ziurtatzen duen zerbait. Desafekzio politikoaren inguruan asko eztabaidatu dugu eta ez dut uste konsenso, erabateko konsensorik dagoenik. Zeren, lehen, Anton Losadak aurkezten zuen ikerketa hortan adibidez, ba, garbi ikusten da, batzuk etengabe hitz egiten degula deskonfiantzaz, ni naiz horietako bat, eta gero, agian ikerketa batzuk erakusten dutela, agian zerbait konplejoagoa dela. Hori kontutan hartuta, bai daukagu oinarrian sinismen bat. Eta da, zenbat eta herritar kritikoagoa, formatuagoa, sendoagoa, sozializazio politiko indartsuagoa, jarrera demokratiko sendoagoak, balio demokratiko sendoagoak, eta jokabide demokratiko parte hartzaile bat, horrek sistemari mesede egiten dio. Horrek berez ez du ziurtatzen sistema demokratiko bat, eta ondo ikusten ari gara, nola sistemak atal diferenteak dituen, eta virusak sartzen zitzaizkion, eta guain adibidez publikatu berri da Harvardeko Levitsky, Harvardeko irakasle baten zea esaten duena, estatu batuetan alderdi politikoek nola egin duten, hain zuzen ere, filtro lana autoritarismoari eta demagogiari, eta filtro horrek fallatu duenean, jendoldearen edo jendetzaren edo sistema demokratikoaren izaera demokratikoa erortzen ari da. Orduan, kulturak ez du beti ziurtatzen. Baina, bueno, hau esan da, guk bai ikusten deguna, da, orokorrean, mendebaldeko gizarte aurreratuetan, industrialduetan, eta gure horietako bat, da, bat, Euskal Herrian
tradizionalki eduki dugun joera komunitarioa, alegia, norbanakoaz gain, hain zuzen ere, ba, gizarte artekotzak sortzeko gaitasuna, berdin da eredu sozial ezberdinetan, edo baita politikarekiko, edo beste alor batzuekiko, hortik urruntzen ari gara. Eta gizarte individualista batean gaude. Eta horrek berez ez du zertan esan nahi politikaren krisia edo politikatik urruntu egiten dela, baina garbi dagoena da ikuspuntu komunitariotik urruntzen ari garen gizarte batean gaudela. Gizarte individualista batean, bigarren ezaugarri bat importantea, uste dut deskonfiantza eta desafekzio esplikatzeko, dala zalantzarik gabe konsumoko gizarteak izugarrizko eragina eduki du bizitzako beste edozein alorretan. Eta baita ere alor politikoan. Eta gaur nagusitzen ari den logika politikarekiko harremanean, eta uste dut hori konpatibilea dela Jose Maria San Segundok eta Rosa Garziak aurkeztu duten ikerketarekin, bada hain zuzen ere, edozein posizio dela ere gero hartzen dutena, uztartzen dituen logika, konsumoko logika bat. Eta horrek esplikatzen du, hain zuzen ere, komunikazio sistemak zer nolako eragina duen, eta komunikazio sistema hortara nola gauden lotuta. Eta horrek erakusten du baita ere, gure gizarteratze politikoa zer nolakoa izaten ari den. Hirugarren ezaugarri bat, aipatu nahi nukena da, sistema politikoaren privatizazioa. Gizarte individualista batean balin bagaude, alderdi politikoak gizartetik urrundu egiten dira, eta mekanismo pribatuetan eta askozaz ere endogamikoetan funtzionatzen hasten gara. Eta azkenik, uste dut ezaugarri bat, deskonfiantza hori areagotzen duena, eta ez dut gehiago sakonduko zen, ikusten asko hitz egin dugula horren inguruan, da erakunde publikoek sistema publiko bezala, errealitatetik trakzionatzeko, erakartzeko duten, eraldatzeko duten gaitasun falta nabarmena. Eta hau uste dut bi prozesu osagarrigatik ematen dela. Alde batetik, ematen da gizarte individualista batengatik, konsumoko gizarte bategatik, eta logika horrek asko zailtzen du ardatz amankomunak topatzea, eta horrek asko zailtzen du desafekzio politiko handia balima dago, eta bigarrenik, globalizazioaren testu inguruak nolabait ere nazio estatuaren egitura finkoa eta iraunkorra mugitu egin digulako. Kontua da, desafekzio politiko honen ondorioz, ba, herritarra urrunduta daukagula, eta herritarrerekiko dialogo hori, elkarrizketa hori, askozaz ere zailagoa egiten ari zaigula. Bai? Oazen aurrea, hau pasatu dezakegu, adibide pare bat jarri ditut, hain zuzen ere erakusteko, eta hau zertan oinarritzen da. Bai? Guk ikerketa asko egin ditugu Gipuzkoako Foru Aldundian, eta badago galdera bat, diputatu nagusiak bere aurkezpenetan asko erabili duena, eta zan, zenbateraino interesatzen zaizu politika, eta ehuneko 80ak gutxi gora bera sistematikoki esaten du ez zait interesatzen politika. Gero hori asko matizatu daiteke eta asko desarrollatu daiteke, baina horrek ja erakusten du jarrera bat politikarekiko eta gertatzen denarekiko, ez? Eta guri, gainera, Gipuzkoako Foru Aldundiari beste elementu bat ere erantzi behar zaio hori, eta da, udalak eta Eusko Jaurlaritza oso erakunde ezagunak diren bezala, eta oso ondo identifikatuak daudenak, Gipuzkoako Foru Aldundiaren kasuan, eta aldundien kasuan orokorrean, naiz eta Euskal Erkidego Autonomoko foru diputazioak, edo aldundiak botere maila handia daukaten, Espainiako estatuko beste diputazioak ez bezala, harata guztiz ere ez ezagutza maila handia dago. Eta galdetzen zaienean, ikerketa bat egin genuen, nola identifikatzen dituzun eskumenak oso garbi ikusten da jendeak sekulako nahasmena daukala. Bai? Bueno, hau, zergaitik galdetu genuen, kultura politikoko estudioetan oso oinarrizko gauza delako, bueno, zuk zerdakizu politikari buruz, zer ezagutzen duzu. Ez? Eta orduan, ezagutza maila geroz eta bajuagoa da. Nik urtero galdetzen dien nire ikaslei zerbait politikari buruz, eta orain dela urte batzutatik ona, ba, askotan egiten ditudan galderak eta oso sinpleak dira, ezagutzen duzu alako politikari, edo ezagutzen duzu alako oso sozialki identifikableak direnak, eta askotan inork ez daki erantzuten. Ez? Horrek esan nahi du, gure sozializazio politikoa ezagutza
aula dela. Eta ezagutzetan aula balin bada, jarreretan eta balioetan ere, hain zuzen ere, Almon eta Berbak aurreikusten zuten demokrazia zibiko hortan, edo gero Habermasek hitz egin duen hiritartasun kritiko hortatik, konsumoko logika bateko herritarren aurrean gaude. Eta hori, sistema demokratikoarentzat arazo bat da. Oazen aurre, Alfonso, hori horrela izan da, azterketa bat egin genuen eta hausnarketa bat Gipuzkoako Foru Aldundian. Eta da, nahi balin badegu, gure herri politikak arrakastatxoak izatea, bi gauza lortu behar ditugu. Bat da, herritarrekin konektatzea, balioetan. Eta bi, gure lanean eraginkorrak izatea. Eta Gipuzkoan eraikita dagoen sistema instituzionala, oinarrian sekulako eragina izan du Gipuzkoa beraren izaerarena. Diputatu nagusiak askotan esaten du Gipuzkoa baduela eredu propio bat. Bai? Eta eredu propio horren ezaugarri nagusiena da, hain zuzen ere, gizarte saretua, gizarte antolatua, dagoen izaera ezberdineko elkarte horrek osatzen duen mundu hori, hain zuzen ere, autorresponsabilizatu egin dela, baita ere espazio komunitario hori antolatzerako garaian. Lehen, Anton Losadak momentu batean esaten zuen, badagoela sinismen bat erakunde publikoetatik kanpora edo estaduaren, edo nolabait ere erakunde publikoen ingurutik kanpo sistema demokratikoa eraiki daitekeela. Ba, guk uste dugu, sistema demokratikoa ez dela identifikatzen bakarrik egitura politiko jakin batekin, baizik eta gizarte zibilaren egiturarekin. Eta gizarte zibil hori ondo antolatua dagoenean, aberatsa denean, asoziazionismo maila handia dagoenean, horrek demokrazia ez du konpetitzen sistema instituzionalarekin, baizik eta ondo antolatu ezkero elkar kolaboratu dezaket. Eta Gipuzkoan adibide asko ditugu, hain zuzen ere, ba, horrenak, eta lankidetza horrenak. Eta gaur demokrazia liberalaren krisiaren inguruan asko hitz egiten denean, eta planteatzen direnean, edo alternatiba, reaktibazioko alternatibak, edo nolabaiteko dana desestrukturatuta zerbait zerotik berria eraikitzeko alternatibak, guk apostu konkretu bat egin dugu, apostu ideologiko bat da. Eta da, demokrazia deliberatiboaren reflotamentuak eskatzen duena da nagusiki herritarraren enpoderamentua, herritarraren enpoderamentu kritikoa, demokratikoa, eta gizarte antolatuarekin eta gizarte zibilaren lidergoarekin lankidetza esparruak eraikitzea. Hau ez dugu guk inventatu. Hau, Gipuzkoan eta Euskal Herrian ezaguna da eta esperientzia sendoak ditugu. Gizarte politiketan, baina beste edozein alorretan baitere, hezkuntza sistemaren alorrean, eta hainbat alorretan. Beraz, kultura politiko berriari buruz hitz egiten dugunean, eta deskonfiantza egoerari aurre egin behar diogula hitz egiten dugunean, nagusiki ari gara hitz egiten lankidetza indartzeaz. Eta hitz egiten dugu gobernantza kolaboratiboaz. Bai? Mundu guztiak hitz egiten du gobernantza kolaboratiboaz. Eta, bueno, guk ere bai. Eta gobernantza kolaboratiboaren paradigma, neurri handi batean desarroiatu da, erakunde publikoen estrukturetan, hain zuzen ere, lankidetza esparruak topatzeko bai gizartearekin da bai beste erakunde publikoekin. Nik hor matiz bat sartu nahi nuke, zeren guk bereizketa bat egiten dugu, eta asko insistitu du bereizketa horretan Alfonso Onzetak berak, alde batetik dagoela politika, eta beste alde batetik dagoela administrazioa. Biak elkar uztartuta joan behar dute, elkar lan egin behar dute, baino biak nortasun propioa daukate. Eta gobernantza kolaboratiboaz hitz egiten denean, gehiago hitz egin da gobernantza multinibelaz, eta hitz egin da nagusiki administrazioaz, eta gotxo gutxi hitz egin da, lehen, Anton Losadak aipatu duen gauza bat, eta azta da politikaz eta sistema deliberatiboaren komplejidadeaz eta hor esparruak zabaltzeaz. Orduan, gobernantza kolaboratiboari buruz hitz egiten dugunean, zeri buruz ari gara? Bo, lehenengo, guk uste dugu, Gipuzkoan, bereziki, lidergoa, Gipuzkoaren lidergoa, Gipuzkoako herritarrek daukatela. Eta lidergo hori egituratzeko modua ez dela bakarrik sistema publiko bat artikulatzea, baizik eta badutela hain zuzen ere iniziatiba eta ekimen maila importantea, eta hori bere bizitza
asoziatiboan eta antolatzeko eta erakunde horietan irudikatzen dela. Beraz, alde batetik hori. Eta hori oinarri importante bada, zeren guretzat gobernantza kolaboratiboa hitz egiten dugunean eta hitz egiten dugunean deliberazio sistema gizarte organizatura irekitzeaz, horrek oinarrian badu bere funtsa. Bigarren elementua importantea da entzuteko gaitasuna. Nahi balima dugu erakunde publikoak hain zuzen ere ireki, eta irekitzea da herritarrek eta gizarte antolatuak egiten duten hori bereganatzea, entzuten ikasi egin behar dugu. Gipuzkoako Foru Aldundian, gero momentu batean denbora balima daukat esango dut, prozesu bat ireki genuen bere momentuan, bueno, eta entzute hori nola egiten da. Zeren komunikabidetara joaten garenean, ba, pose estetiko bezala seituan esaten dugu bai entzun egin behar da, eta herritarari kaso egin behar zaio, eta herritarraren borondateari erantzun behar zaio, baina gero praktikan hori zertan gauzatzen da. Zeren sistema tradizional, guk ezagutzen dugun sistema tradizional, kasi autarkikoak, burokrazia, beberiano horrek, entzuteko daukan sistema bakarra, eta legitimazio sistema bakarra da, botoaren bitartez, eta gero artikulatzen diren erakunden bitartez. Orduan, nola lortzen dugu herritarren gana gezuratzea? Bueno, guk ez dakigu hau egiten, baina ikasten ari gara. Eta orain dela lau urte, ona etorri ginanean, kultura politiko berriari buruz hitz egitea, ba, hau desideratun bazan. Baina gaur ikusiko dugun bezala, gaur ja ez da desideratun bat. Gaur da errealitate bat. Errealitate txiki bat. Errealitate bat hobetu beharrekoa. Sekulako kontraesanak dituen errealitate bat. Baina ja ez gara hitz egiten ari, hain zuzen ere desideratun batetaz. Markelek askotan aipatzen du, eta egia da, eta niri asko gustatzen zait hori entzutea, kultura politiko berriaren inguruan hitz egiten hasi ginanean, ni bere gabinete burua nintzen, eta bera filosofoa, eta ni soziologoa, eta orduan denbora, ez da behidazko ematen genituen, ez? Eta hitz egin genuenean kultura politiko berriaz, eta gai hauetaz hitz egin genuenean, ba, gure jendearekin bilera bat egin genuenean, parre egiten zuten. Osea, deskojonatu egitezian, gutaz. Ez? Eta interpretatzen zuten infantilismo politiko bezala, ingenuidade bat bezala, ez? Eta, bueno, zalantzan jartzen ginen guere, ez? Bueno, gaur, pixkat errealitate batez hitz egiten ari gara. Zer egin dugu? Nola entzun behar dan ikasteko prozesuak martxan jarri ditugu. Oso prozesu txikiak dira. Talengo, hasi gara geure burutik, bai? Eta izugarri harritu ginen, bilera batzuk egin genitun, aditu batzuekin, ba, ze gutxi entzuten dugun, nola beti geure buruari begiratzen ari garen, eta era batera edo bestela fotopolitikaren marko hortan sartuta gauden denok, estenifikazioetan eta eduki politikoetatik benetan urrunduta. Eta lehenengo baldintza kolaborazio sistema bat ezartzeko da, herritarrei eta gizarteari entzutea. Hortarako behar da denbora. Denbora. Denbora sartu behar da. Eta lehen, asko gustatu zait, itzaldi guztia gustatu zaizkit asko, baina Anton Losadak esan du gauza bat, erabat ekintzan sartuta daude, ez? Ekintzan eta estenifikazioan, eta oso denbora gutxi eskaintzen diogu benetan politika egiteari. Nik urtea dara matzat esaten, sistema politikoak duen gaitzik handienetako bat dela, politikariak edo kargu publikoak iristen direnean kudeak eta sistemara, ba, bihurtzen direla funtzionari eta teknikari. Eta orduan, teknikarien artean ere moskeo handi xamarra sortzen da, ze teknikarien artean maila bat badago, eta orduan teknikariek esaten dute, bueno, baina zu nik egiten dudana, egitera etorri balin bazara, zuk zergatik ez duzu politika egiten, ez? Eta sistema politikoak orokorrean gaitasuna galdu du politikaren esentzia egiteko. Eta politikaren esentzia da herritarari entzutea, herritarra ordezkatzea, deliberazio sistemak artikulatzea, bai? Eta gaur hortara bakarrik dedikatuko bagina politikan gaudenok, ba asko pentsatuko lukete ez dugula golperi jotzen, baina hori da politikaren esentzia, eta hortara uste dut joan behar degula. Orduan, entzun egin behar dugu eta gizarte kapitala eraiki behar da, nahi balin badugu konfiantza egin. Hirugarren elementu importantea gobernantza kolaboratiboan da ezinbestean ohituta gaude jerarkietara. Hori enpresetan ere gertatzen da eta sistema autarkikoetara ohituta gaude. Eta hori gertatzen da
politikan da gertatzen da etxean, ez? Neri alabak esaten didanean, esaten diot, gaur purea afalduko dugu. Zergaitik afalduko dugu purea? Erantzuna, 80-etan, azkenean, da nik esan dudalako. Ez? Orduan, hori oso barneratua daukagu politikan, oso barneratua daukagu enpresa munduan, eta sistemarik lehiakor eta berritzaileenetan, konprobatua dago, sistema hori baino eraginkorragoa dela, talde lana, dekonstrukzio klasiko poderearen dekonstrukzio bat egiten balin bada, eta horrek lagundu egiten duela, neurri handi batean, hain zuzen ere, indartsuagoak izaten. Hori da, aipatu nahi nuen ezaugarria. Bosgarren ezaugarria, azkar joango naiz, da esperimentazioarena. Politikan ez dago akatsik egiterik, ez dago autokritikarik. Normalean, komunikazio publikoa egiten degunean, dena izan behar du perfektua. Nik uste dut horrek azkenean nekatu egiten duela jendea ere, baino perfekzio eta politikoki korrektua den hortan, ez gaude ohituta jendeari esaten, akatsak egiten ditugu, hau ez da ondo atera, hontan esperimentatu egin behar dugu, saiakera batzuk egin behar ditugu, ez? Dena izan behar du, hain zuzen ere, bingo. Ze bingo horrek ematen duela legitimazio soziala. Ta, etorkizuna ere ikizen egin duguna da, izan da, esperimentazioa. Eta azkenik, da, etorkizuna. Etorkizuna, azkenik, baino ez, garrantzi gutxiago duelako, guk garbi ikusi genuen, eta orain dela urte batzuk, ba, politikatik kanpo bizitza egiten genuenean beste esparru batzuetan, bazegoela etorkizunera begiratzeko joera bat. Eta etorkizunera begiratzeko joera horrek eramaten gintuela hain zuzen ere norbanakoaren eta taldeen superbibentzia ziurtatzera. Zer esanik ez, Gipuzkoako enpresetan. Gipuzkoako enpresak oso adibide ona dira. Zer izaera soziala handia dute eta berritzaileak dira. Eta ez da kasualitatea, Gipuzkoak duen ongizate maila, nagusiki zortzaio, aberastasuna sortzeko eta banatzeko kapazitateari. Eta kapazitate hortan, badago elementu bat oso importantea, eta da, etorkizunera begiratzea, aldatzeko kapazitatea, esperimentaziorako kapazitatea, eta hori gero konpartitzeko kapazitatea. Bueno, ez nuke hemen halako idealismo ikaragarri batean erori nahi, baino Gipuzkoak gaur posiziona balima dauka, hor adibide on bat daukagu baita ere sistema politikoak jarraitu beharrekoa. Orduan, printzipio hauek aipatu ditut, zeren era batera edo bestea goizean zehar oso presente egin dira, eta guk oso presente dauzkagu baita ere. Eta orain, hasi gara, presente edukitzetik aparte guk konpartitzen. Eta, bueno, gure zailtasunekin, baina hori da, aurrengo laburtetan daukagun erronka importante bat, ez? Legealdia hasi zenean, diputazioak erabaki bat hartu zuen, eta hori diputatu nagusiek askotan errepikatzen du. Gipuzkoak eredua dauka. Eredu hori, eredu on bat da, hobetu daitekeena. Lehenengo gauza importantea da, hain zuzen ere, herritarrak eta baita ere politikariak kontziente izan behar du eredu hori zein den. Eta zerk ematen digun hain zuzen ere ongizate maila hau. Bai, aberastasuna sortzerako garaian, eta baita ere ditugun gizarte solidaritzaren egitura mantentzeko garaian. Zen guk daukagun gizarte solidaritzaren egitura soziala, eta horren ondorioz, neurri handi batean baita ere gure kultura politikoak, arnasgune handi bat ematen dio sistema demokratikoaren etorkizunari gure inguruan. Bueno, printzipio hauek ezarrita, pues, pentsatzen dut gauz jende asko gea ondo ezagutzen duzuela etorkizun eraikiz, eta pixkat, esplikatuko dudana gure esperientzia zein izan den. Dakizuen bezala, etorkizun eraikizek bi joku zelai ditu. Alde batetik, Gipuzkoa taldean edo deitzen dioguna, eta hori da, hain zuzen ere, ba, pentsatu egin behar degula. Bai? Pentsatu egin behar degula. Pentsatu, hausnartu, eta hausnarketa horrek eraman behar gaitu mugimendura. Eraman behar gaitu zerbaitetara. Orduan, sortu genuen, hain zuzen ere, think tank bat, izena ez dakit oso aproposa den, zeren batzutan izenak oso gastatuak dauzkagu, baino Gipuzkoan ekintzan eta bereziki gunerik transformatzaileenetan zegoen jendearekin kontaktuan jarri ginen. Eta galdetu egin genion, esan genion,
Pentsatu aldezakegu elkarrekin etorkizunari buruz. Zer den garrantzitsua, zer ez den garrantzitsua, nundik nora joan behar dugun, bai? Eta zuek aldetuko duzue, bueno, baino, olako zintak eta osnarketa estrategikoak eta asko egiten dira, bai? Bueno, zinta honek badu berezitasun bat gainontzeko prozesu estrategikoetatik. Eta berezitasuna da ondorengo hau. Lehenik eta behin, aukeratuak izan ziren pertsonak, beraien organizazioetan, beraien taldeetan, ekintzan daude eta erabakiak hartzen ari dira. Ez da refleksio akademiko huts bat, baizik eta errealitatearekin konektatzeko modua da. Eta bigarren elementua, sarritan, hausnarketa estrategikoetan egiten ez dena da, hasiera-hasieratik konpromiso bat hartu genuen zintanarekin, eta zintanean parte hartu zuen jendearekin. Eta zen, hemen erabakitzen dena, hemen esaten dena, ez bakarrik kontutan hartuko da, baizik eta ibilbide bat izango du esperimentazioan. Eta beraz, bat, jendeak parte hartzeko motivazio handia zuen, bi, parte hartu zuten benetan eta hausnarketa interesgarriak izan diren, eta haren ondorioz, herri politiketan aplikazio bat etorri da oso garrantzizkoa dena, adibidez, inteligentzia artifizialaren inguruan proiektu bat desarroiatzen ari gara, adibidez, hezkuntza profesionalaren inguruan proiektu bat desarroiatzen ari gara, adibidez, ongizatearen inguruan eta komunidadearen, autorresponsabilidadearen inguruan, gizarte politiketan, esperientzia bat desarroiatzen ari dira, eta proiektu horiek ateraziren zintan hortatik. Beraz, zintan horren helburua ez da bakarrik hausnarketa bat egitea utxean akademikoa izan daitekena, edo papel batean gelditu daitekena, baizik eta da, herri politikarekin nola baitere uztartuak izatea. Legealdi hontan, hontan sakondu egingo dugu, zintan hau indartu egingo dugu, eta ez hori bakarrik, baizik eta asko lotuko dugu nazioarteratzearekin, nazioarteko eragileekin eta ezagutzaren sorrerarekin. Bueno, zergaitik zintan hau, zergaitik Gipuzkoa taldean, zergaitik hausnarketa. Ba, uste dugulako sistema politikoaren arazorik nagusienetako bat, dala gurpil berean egotea denbora guztian. Eta gurpil hortan denbora guztian gauza berdinak egiten ari balima gara, ez daukagu irtenbiderik. Ezinbestean begirada berriak behar ditugu, ezinbestean autokritika behar dugu, ezinbestean eduki berriak behar ditugu, ezinbestean ezagutza berriak behar ditugu, eta ezagutza berriak ez dira bakarrik edukiak dira, balio berriak askotan, jarrera berriak, antolatzeko modu berriak. Eta hor, hori ez balin badugu, geure burutik atera eta besteekin egiten, oso-oso zaila da, hain zuzen ere, berrikuntza sartzea, tontaz Alfonso Kaskodaki, berrikuntza sartzea sistema publikoan. Honek sartu du berrikuntza sistema publikoan? Ez. Ez, denbora luzeko proiektu bat delako. Baina asmoa zalantzari gabe hori da. Bigarren jokuzelaia Gipuzkoa Lab da, eta denok dakizuen bezala, Gipuzkoa Labek erreferentzia egiten dio esperimentazioari. Bai? Lehen, diputatu nagusiak, bere itzaldia hasi duenean, esan du gauza bat ni oso bat natorrena, eta da, ekintza. Alegia, politikan eta kultura politikoari buruz hitz egiten denean, eta gobernantza eredu berriari buruz hitz egiten denean, sistema politikoan, orokorrean, pose estetikoan eta marketinean eta komunikazio publikoan gelditzen da. Eta ez balin badeguna horrela izatea, eta herritarrak ia pixkat nazkatuta dauzkagu pose estetiko horrekin, transformaziorako elementua jarri behar dituzu. Eta transformazioak ematen ditu esperimentazioak. Eta esperimentazioa zer da? Esperimentazioa da proiektuak martxan jartzea. Alor diferenteetan. Guk proiektuak martxan jarri ditugu, hain zuzen ere, berdintasunaren alorrean, proiektuak martxan jarri ditugu zibersegurtasunaren alorrean, proiektuak martxan jarri ditugu aldaketa klimatikoaren alorrean, proiektuak martxan jarri ditugu kultura sortzailea kreatiboaren alorrean, proiektuak martxan jarri ditugu hizkuntzaren erabileraren inguruan, euskararen erabileraren inguruan, proiektuak martxan jarri ditugu langileen parte hartzearen inguruan, proiektuak martxan jarri ditugu proiektu asko ari gara martxan jartzen. Proiektu hauetako asko ateratzen dira gaizki, eta beste proiektu hauetako asko ateratzen ari dira ondo. Baina ia dagoeneko proiektu asko dira, hain zuzen ere, arrakastatxoak izan direnak eta herri politiketarako
programa bilakatu direnak, programa definitiboak bilakatu direnak. Nik uste dut, Gipuzko Alab benetan esperientzia ona izaten ari dena. Gipuzko Alaben geure buruari alako obligazio bat jarri diogu. Ta da, lau eragileek parte hartu behar dute, hain zuzen ere, esperimentazio prozesu hortan. Lehenengoa da, unibertsitateak. Zergaitik unibertsitateak eta zergaitik ez beste eragile batzuk. Bereziki uste dugulako, herri politiken etorkizuna ezagutzaren ekarpena garrantzizko izan behar duela. Eta uste dugu, ba, unibertsitatearekin ezagutza, balioko ezagutza hori sortzeko, ezik eta prozesu bat egin beharra daukagula komunean. Orduan, unibertsitatea da lehenengo eragilea. Bigarren eragilea da, gizarteko eragilea bera, liderrak. Gizarteko eragileak, izan daitezke enpresak, izan daitezke erakundeak, izan daitezke taldeak, baina gizarte antolatua. Eta gizarte antolatuak lideratu behar ditu proiektuak, eta ez administrazio publikoak. Hirugarrenik, geure buruari jarri diogu obligazio bat, eta da, esperimentazio hauek uztartu nahi ditugu munduan, bai ezagutza sortzen edo bai transformazioan aurreratuak diren guneekin. Zergaitik, ba mundua ireki egin delako, dagoeneko joku zelaia ez delako ez Euskadi, ez Gipuzkoa, ez da ere Espainiako estatua, baizik eta joku zelaia mundua bilakatu delako, eta joku zelai hortan ezinbestean jakin egin behar degulako zer dagoen eta zer ez dagoen, eta binkulatu egin behar dugu beraiekin. Eta beraz, binkulazio hortan, lau eragileen artekotza, lankidetza, elkar lana lantzen ari gara. Oain dela urtebete esaten nuen bezala, hau ez da ariketa perfekto bat, ariketa kontradiktorioa da, ariketa arazo handiak sortzen dituen arazo bada, baino, hemendik 20 urtetara funtzionatu egingo du. Orain ez du funtzionatzen, hemendik 20 urtetara funtzionatu egingo du. Zuek esango ez dute, 20 urte, pentsa nun egon gaitezken hemendik 20 urtera, baina berdin da, zeren hemen egiten ari garen eraldaketa hau, eta da azkenean sistema kolaboratibo baten instituzionalizazio eredu berri bat, gizarte eragileen parte hartzearekin, prozesu hau ez du alderdi politiko batek egingo. Egingo dute alderdi politiko ezberdinek, eta administrazioko kudeatzaile ezberdinek. Eta apostu guztiak, administrazioan egiten ditugunak dira, epe motzean edo koiunturan rentabilizatu daitezkeenak. Eta epe luzeko apostuak egin behar dira. Imperfektoak izanik, eta batzuetan porrota edo frakaso hori edukiagatik. Gipuzkoa Laben, hiru proiektu tipo desarroiatu ditugu, alde batetik proiektu estrategikoak izan direnak, proiektu estrategiko hoien departamentu berri bat sortu da, Ainhoa Aizpuruak zuzentzen duena, eta proiektu estrategiko hoietan dauzkagu Gipuzkoak dituen erronkarik importanteenak. Hor, erreferentzia zentroak sortu dira. Erreferentzi zentro horiek sortu dira elektromugikortasunaren inguruan, zibersegurtasunaren inguruan, industria kreatiboaren inguruan, gastronomiaren inguruan, alor diferenteetan, aldaketa klimatikoaren inguruan, kultura eskaintzaren inguruan, eta erreferentzia zentro horien helburua da, Gipuzkoa dagoeneko liderra den alorretan, lidergo hori etorkizunera begira ziurtatzea eraldaketaren bitartez. Eta horretarako sortu ditugu egitura batzuk, eta egitura horien helburua da agenda politiko berri hori martxan jartzea aparte, sektorearen eta gizarte organizatuaren inkorporazioa ez bakarrik deliberazio publikora, baizik eta prozesu horien gauzatzera ere. Bigarrenik, esperimentazioa, Gipuzkoa lab aipatu dut, eta hor proiektu izera ezberdinekoak daude, eta azkenik, eta oso arro gaude hontaz, eia proiektu pilo bat zehatu ditugu, gizartetik aurkezten zaizkigun proiektuak. Orain dela urte batzuk, pentsatu genuen, ez zela posible gobernantza kolaboratiboko sistema bat artikulatzea, eta artikulazio horren ondorioz bakarrik guk jartzea proiektuak martxan. Eta zer gertatzen da herritarrekin, zer gertatzen da herrian dauden ekimenekin, ez? Eta orduan, ba, parametro batzuen baitan, lankidetza parametro batzuen baitan, berrikuntza parametro batzuen baitan, agenda politiko berriko gaien baitan, hain zuzen ere, proposatu genien herritarrei proiektuak aurkeztu zitzaten. Proiektu pilo bat aurkeztu izan dira, Gipuzkoan
ekimen maila handia dago, berritzaile izaera handia dago, eta orduan proiektu hoiei babesa ematen diegu, eta beraiekin ikasten ari gara. Nun daukagu sistema honetan erronka nagusiena? Ba, sistema berak ondo funtzionatzen. Hor daukagu. Aipatu ditudan eragileen kolaborazioa, unibertsitateekin dauzkagun lankidetzak, nazioarteko zeak, proiektu esperimentalaiek horiek ondo ateratzeak, sistemak ondo funtzionatzeak, hain zuzen ere, sekulako erronka implikatzen du guretzat. Eta, bueno, azkenean, ez dakit denbora zonola noan, pentsatzen dut gaizki. Iru minutu, nez, gauza asko esan daitezke, ez? Baina gustatuko litzaidakena da, lau, gauza esatea. Zeren, behar badau da importanteena, zer ikasi dugu, eta zer implikatzen du, eta zer egiteko prest egon behar da, hain zuzen ere, etorkizuna eraikiz dezelako gauza bat, ez ja ondo aterako bada, baizik eta abian jarriko bada. Lehenengoa da, administrazio publikoan, diru publikoa kudeatzen da. Eta diru publikoaren norabideak markatzen ditu zure lehentasunak. Hau, sarritan gertatu izan zaigu, gobernantza kolaboratiboa zitzegin, bai? Eta gero, aurrekontuak egiten direnean, ba, jarri 40.000 euroko partida bat ikerketak egiteko, eta etxearen aurrekontu guztia zea klasikoetara. Beraz, ausardia puntu bat behar da, hortaz arro gaude aurreko legealdian egin zelako, da esatea, etxe honen apostu estrategikoa etorkizuna eraikiz izango da. Eta aurrekontuan dauden gehikuntzak, Ogasuneko diputatuari esker ez direla beti nahi ditugunak, ba, aurrekontu gehikuntza horiek destinatuko ditugu ontara. Horregia mezu bat adierazten du. Bai? Eta behar asko daude gizarte politiketan, behar asko daude promozio ekonomikoan, behar asko daude kulturan, behar asko daude alde guztietan. Eta gainera, gobernu koalizioan dagoen gobernu batean, eta gu gobernu koalizio batean gaude Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, ba bakoitzak bereari egiten dio tira. Eta hori ere ikasketa prozesu bat da. Erabaki bat hartu genuen. Eta erabaki horrek markatuko du legealdi hau. Ta da, aurrekontuan dauzkagun gehikuntzak, etorkizuna eraikiz eta proiektu estrategikoetarako izango dira. Hori izango da gure lehentasuna. Bigarren elementua oso importantea da entzutea. Entzutea. Entzuten ez balin badugu, ez dago ikasterik. Eta ez dakigu entzuten. Esaten dugu entzuten dugula. Gustatzen zaigu adieraztea herritarren zeatara adi gaudela, aldaketatara gaudela, baina ez dugu entzuten. Orokorrean uste dut gizartean gertatzen ari dela prozesu bat, asko hitz egiten degula eta ez degula entzuten. Eta entzuten ari garela, pentsatzen dugunean ere ez gara entzuten ari. Entzuteak esan nahi du, adi-adi, jaramon egitea, barneratzea, hausnartzea, eta gero kontutan hartzea eta horrei balioa ematea. Eta politikak gaur hori egiten ez daki. Zergaitik, espektakulo eta eszenifikazio hutsean bilatu duelako legitimazio iturria. Eta hor, Carolina Bezkansak ondo adierazi duen bezala, horrek egun ematean lehartuko du. Baina, guk uste dugu importantea dela hori egitea. Hirugarren elementua, lidergo partekatua. Hau da, gauzarik zailenetako bat. Ikasten ari gara lidergoa partekatzen. Eta hori, legealdi honetan, aurreko legealdietan posible izan da, eta politikan ez da horren ohikoa. Baina lidergo konpartituak, hasiera batean, lidergo konpartitua hautasun bezala ikusten zen, ingenuidade bezala ikusten zen, etorkizunean lidergo konpartituak gauzatzeko gai denak, hain zuzen ere edukiko du, eraldatzeko eta transformaziorako kapazitaterik importantena. Gizarte organizatuari, edo gizarte zibilari bizkarra eman da, nahiz eta sentitu legitimazio hori, hor, lehen aipatzen genuen baita ere, ez nola, estatu batuetan gertatu dena, adibidez, ez? Demokraziaren izenean, menazkenean, gero demokraziaren izenean hauteskundeak irabazi, eta gero demokrazia txikitzera dedikatzen zara. Horren antidotorik, importanteena da, hiritar kritiko bat
eta gizarte bat, komunidade bat, kapital soziala handiarekin kontrol sistema bat ezarriz, ohiko demokraziare formalak ezartzen dituen erakundetatik haratago kontrol sistema bat ezarriz. Eta hortarako lidergo partekatua landu behar da. Eta lidergo partekatuak ez du sistema demokratikoa ahultzen. Ez du debilitatzen demokrazia representatiboa, baizik eta demokrazia representatiboak dituen margenaren barruan, eta demokrazia representatiboa ahuldu edo iruzurtu gabe, egin behar dena da, hain zuzen ere, lidergo partekatu hori gauzatu. Deliberazioaren komplejidade hori eraman espazio berri batzuetara. Ta azkenik, politikan, beste edozein bizitzako alorretan bezala, ikasi egin beharko dugu, komplejidadean lan egiten, ikasi egin beharko dugu inzertidunbre mailarekin lan egiten, eta ikasi egin beharko dugu baita ere akatsak egiten eta akatsetatik ikasten. Hau, hitzaldi batean esatea oso ondo gelditzen da, baino komunikazio publikoan akatsak erakusten dituenak gaur oraindik ahultasuna erakusten du. Eta orduan, honek bai eskatzen duela benetan kultura politiko baten aldaketak. Gure esperientzia aberasgarri izaten ari da, bakarrik esango dudana da, dagoeneko etorkizuna eraikizetik, 32.000 lagun pasa direla, modu batera edo bestera, eta 700.000 biztanleko lurralde batean, hori ez dagoela batera gaizki. Eta uste dut, nekien guztia esan dudala. Eskerrik asko.